Bai, hementxe gaude Euskalmeteko gune nagusian, hemen jasotzen ditugu datu guztiak, hemen egiten da zaintza beraz, eta hemen ere egiten dira iragarpenak. Eta horretarako erraminta ezberdina dauzkagu, alde batetik daukagu, bueno, hain ezaguna dan satelitea, Meteosat satelitea. Kasu honetan ikusten duguna da, ze motatako odeiak dauzkagun, nun dauden odei hoiek, norantze mugitzen diren, eta horrekin behintzat badaukagu datozen minutuetan edo orduetan zer gertatu daiteke behintzat odeiei begira, ez? Gero badaukagu baita ere oso erraminta garrantzitsua ezinbestekoa eta da radarra. Horrekin ikusten duguna da, euria nun ari duen, ze intentsitatearekin eta noruntzari dan mugitzen. Eta gero beste alde batetik, bueno, Euskalmeten dauzkagu 150 estazio baino gehiago. Estazio horietan zer jasotzen dugu? Aldagai meteorologiko guztiak. Temperatura, hezetasuna, haizearen norabidea eta intentsitatea. Eta datu guzti horiekin nolabait esateko guk egiten duguna da, jakin orain momentuko egoera zein dan. Eta gero iragarpena, ba, iragarpena egiteko behar duguna da, eredu meteorologikoak erabili, eredu matematikoak. Beraz, hemen zientzia, ikusten dugu bezala dana egiten dugu, ikuspegi zientifikotik, ez? Honentze, hau zientzia hutsa da? Bai, guk dana egiten dugun lan guztia zientziaren ikuspuntutik da, zientzia da, ez da zientzia zehatz bat, meteorologia, baina saiatzen gara ahalik eta zehatzena izaten behintzat iragarpen hori eta ahalik eta onena, baina zientzia dudarik gabe. Beraz, arratsaldeak aurrera egitearekin batera, hodeiak ugarituko dira eta mendebaldetik ekialdera euritara joko du. Nahiera, zenbat komunikabidekin lan egiten duzue? Ba, asko, irrati askorekin egiten dugu, bai irrati orokorrak, ba, orain txadibidez Gaztea, Radio Euskadi, eta gero ba, irrati lokalagoekin ere egiten dugu lan, adibidez Oñati irratia, edo bueno, beste herri txikietago batzuk ere egiten ditugu, eta moldatzen gara pixkat ba, horko iragarpenera. Meteorologoak bai, baina kazetariak orduan ere bai. Bai, pixka bat bai, izan behar gara bai, eta ikasten dugu baitare esatariak entzuten ditugu, irratikoak, eta bueno, hortik ere ikasten dugu. Gabiento. Hablamos del viento. Iragarpenak zehazteko bilerak goizero eta arratsaldero Miñaoko egoitzan, baina haratago, arreta berezia dute eguraldiak izan ditzakeen inpaktuek, hori ez ohartarazten digu Euskalmetek semaforoaren kolorei jarraituta. Horia, abisu horia, kasu horretan nolabait normaltasuna pentsatu behar dugu dagoela, soilik arriskua dago jarduera jakin batzuk egiterako momentuan, baina guretzako normalean ez da arriskurik izaten. Gero badaukagu alerta laranja kasu honetan bai arriskua garrantzitsua da, arrisku meteorologikoa, eta beraz kalteak sortu daitezke, eta gero oso muturreko egoera izango litzateke alarma gorria ematen dugunean, hau ezohiko egoera izaten da, eta normalean ez ditugu urtero izaten olako. Euskalmetek gainera abisuak nahieran eta neurrira jasotzeko aukera eskaintzen digu webgunean sartu eta alta emanda. Eta aipamen berezia merezi du Euskalmeten Twitterrak. Bi gauza egiten ditugu, alde batetik guk informazioa momentu hori ematen dugu, zehatz mehatz, eta gero jendearekin hartu emana, ez? Kasu horietan jende askok partekatzen du gurekin informazioa, bai argazkin bidez, bideoak edo datuekin, eta hori guk beste jarraitzaile guztiekin ere partekatzen dugu. Aitzakiarik ez, eguraldiaren gora berek ezustean harrapatu ezkaitzaten.